Donkey Kong eta bere herrialdea. Donkey Kong, eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong! Donkey Kong! Segui, Donkey Kong! Eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta, Donkey Kong heroia. Eio, Donkey Kong gora, gora, hemen dator banana zerta. Maitasun edabea. Bluster, ez alduzu uste zeure fabrikarako bidea ondo baino hobeto ezagutu behartzen nukeela dagoeneko. Harretako pilotua daukadalako izango da ziur asko. Bluster, badakizu Donkey Kongen andregaia naizela? Baita egunen batean Donkey Kong eta bio. Donkey Kong, zer dauka nik ez daukadanik? Nik upel fabrika daukat. Baita... upel fabrika... Bluster! Ederra egin duzu, Kandi. Krokoputz kristalezko kokoari heltzera zijoanean, Donkey Kongek besotik oratu eta... bolatxo bat egin du berarekin eta klump eta kruza seko utzi ditu. Damba! Noski nik ere lagundu diot. Gurekin bazkaltzera pasatu zen galdetzera etorri gara. Bai, banana jana daukagu. Oso pozik, ondo kalkulatu duzu ordua, nire bazkal ordua da. Gero arte, Bluster. Kristalezko koko txatxu horrek agian adieraziko zuen Donkey Kong izango dela Kongo-Bongoko erregea. Baina ez du esan Kandi erregina izango denik. Kokoari pare bat gauza galdetzeko aukera izango balu? Hei, itxaron pixkatxo bat. Kristalezko kokoan nik uste dudan bezain zurra bada. Kandi nitaz maite mintzeko moduren bat erakutsiko dit. Zuen gaurko kikilkeria erakustaldia neurriz kanpokoa izan da. Hori laudorio handia da beregantik etorrita Krokoputz errege jauna. Gure azkeneko porrota kaltegarriaz gain laitogarria izan da. Noiz erabili zuten azkenekoz zuetariko edozein bola bat izango baliz bezala. Bola bezala erabili ninduten azkena... Ez alferrik nekatu burua. Nahiago dut, zuen buru gogorrak erabili eta kokoa nola eskura dezakezuen pentsatzea. Agudo! Bai, jauna! Oraintxe bertan, jauna. Eta ez itzuri zerbait pentsatu arte! Zer nahi ote du arroputzonek nigandik? Zer? Zurekin hitz egitera nator, Cranky. Horretarako dira lagunak, ez? Bai, zuzen zaude, horretarako dira lagunak. Baina horrek ez du azaltzen zertara etorri zaren. Mesedez, badakizu zer sentitzen dudan Kandiren gatik, ez da? Eta hori baino gehiago badakit zer sentitzen duen berak zugatik. Horrek ez du aldatzen haren ongizatean dudan ardura. Bazkaltzera joan da Donkey Kongekin. Orkideo haranera. Zer esan duzu? Orkideo haranera? Leku arriskutsua da, bai ez? Zure upel guztiak joka ditzakezu. Orkideo horiek pozoitzu hilgarriak dira urte sasoi honetan. Benetan? Norbaitek gelditu egin behar ditu. Nik alergia diet orkideoei. Beraz, uste duzu nik joan behar dudala euren bila, Bluster? Zu hemen kokoarekin bakarrik utzita. Doministikuka hasten naiz. Tira, ondo da. Baina beste aukerarik ez dudalako noa. Bluster ez utzi inori kokoaren gana hurbiltzen.
Oh, fida zaitez nitaz, Cranky. Ez diot inori hurbiltzen utziko. Bluster, ez aizez makala. Nola esan araziko diot zer egin behar dudan Candyk maitena zan. Uste dut zerbait esan nahi didala. Ontzia, bihotza, eta 9 zenbakia. Maitasun edabea! Eta hau da formula! Sustraia, baia, lorea, erlea. Sustraia, baia, lorea, erlea. Interesgarria, oso interesgarria. Krokoputzarregeak jakiten duenean, Jakin zer. kristalezko kokoak Bluster geldoari maitasun edabea nola egin esan diola. Nola ikus dezakezu hori guztia? Esku kontua da dena. Ba, nik ez dute zertxo ere ikusten. Batzuetan pentsatzen dut garuna bazenu arriskutsua izango zinatekela. Utzi zuk baote duzun ikusten. Ideia aparta izan da hemen bazkaltzea, Donkey Kong. Mil esker, Candy. Badaki zer gustatzen zaio niri Andregaiari ala ez? Tximino mozolo babori salbatu behar badut berriro. Cranky zirudien horrek? Cranky azaldu hau, Cranky zer esan nahi du horrek? Ei, Cranky! Zer? Ze arraio? Ze banana frijitu egiten duzu hemen? Bazkaldu egin dugu. Orkideo aranean uste zintuzte dan? Zer? Zertara joan behar genuen ara? Mundu guztiak daki pozoitxua dela urte sasoi honetan. Badakit mundu guztiak dakiela, baina... Bluster! Bluster? Inoz horrek gezurra esan dit. Zerbait dara bilburuan. Hobe izango dugu zuait txetxera itzultzea. Nik fabrika miatuko dut. Erdibidean elkartuko gara. 3 banana sustrai, 3 erle. Hau sustoa eman didazue! Esan nahi duena da... ahaztu horretaz, primate... hartaburu kaikoa! Zer gertatzen den? Horixe galdetzen dut neuk ere! Zeuk esateko, Donkey Kong eta Candy ez direla izan... Orkideo aranean! Eta zuk bazenekiela! Zin egingo nuen aradoa zela esan dutela. Kokoa! Tira, hemen jarraitzen du, Cranky. Bai, baina enaiz fio tximusuk egorri horretaz. Azkenean maitasun edabea, eta nirea da, nirea bakarrik. Edabe honekin da Candy hartuko, nahi duela nirekin ezkondu betiko. Biok elkarrekin biziko gara zoriontsu, ta helikopteroarekin egaldatuko dugu. Lizuna diote batzuek, baina bihotz ez dut maite, neska honekin daukanik zorion bete. Banana sustrai pitin bat bihotzetik, bi baiazuko tantan betiko elkarrekin, 3 lore petalo okandik baleki, biok betiko elkarrekin, xubidubidu, biok zuaitzetxean, upelezko esiarekin, zapatilak ekarriko dizkidazu, zentzuzko ez denik ez esan. Banana sustrai pitin bat bihotzetik, bi baiazuko tantan betiko elkarrekin,
atalo, zuretzat prestatu dut. Biok betiko elkarrekin. Maitasun edabea, itzela, hain zuzen nik behartu dana. Ara, enekien pasteltsua zeukala, krokopuzerregea. Bai. Badaukat, kristalezko kokoa. Kokosko pastela. Oso gogoko ditut kokos... Listo! Orain maitasun edabez betetako espraia zinstatu kandi eta bizitza berria hasiko dut. Kaixo, Bluster, san naiteken! Kandi! Unatxo bat! Sorpresa bat daukat zuretzat! Hau sustoa eman didazuna! Ez da ezer emango dizudanaren aldean. Kruxa! Beno, eta orain nola jakingo dut maitasun edabeak funtzionatzen duen. Zea raio! Eta? Klump? Nola sentitzen zara? Poz eta atseginez beteta, bere edertasuna ikusita, ene jauna. Osangi. Nire maitasun mugagabea eta leialtasuna egintzen dizkioz jauna. Lasai, generala. Deinazak Klumpi zeren maite dut. Krokoputzarrege alkaiman bate krokodilo bat maite dezakein nera bakarrean. Kruxa! Geldi hortxe. Eroso eta gozo. Kenerazu gainetik, Kruxa! Maitasunak min ematen du. Edabe honen laguntzarekin, Kruxa, kristalezko kokoa laster nirea izango da. Bizkor, eskutatu! Eskatatu, gero eta gauza bitxiagoak esaten ditu. Eskutatzeko, sokormazoa! Kandidator! Ada, kaixo nire errege morrosko, indartxu, giartxu, galante eta liraina. Zezabiltza hemen ilunpetan. Nora joango gara, zure etxera ala nirera? Nirera noski. Inoiz dastatu alduzu kongoar errege kabiar freskoa, bongo-pongo saltza gorri goxoarekin? Gozoa izango da, kroki. Gau aztezina izango da gaurkoa. Ziur nago Blusterrek tximinokeriaren bat egin nahi zuela kokoarekin, baina zer? Galdetu kokoari. Ideia hona, Donkey Kong. Zerbait eskatu dizu Bluster arroputzak? Bihotza, lorea, erlea, maitasun edabea. Maitasun edabea? Zertarako nahiote du Blusterrek? Maitasun edabea! Bluster! Izugarri maite zaitut, eta izugarri gustatzen zait zure gordelekua, eta ozein eskakatxe egingo luke. Gogoratzen dudan guztia da maitasun edabearen espraiarekin inztatu nauela eta gero buruko minez esnatu naizela. Noski, erori egin zara eta... Eskailera maila mordotik bera izango zen. Ongi, generala. Antza denez edabearen erasana pasatu zaizu. Bistakoa da eragin mugatua duela. Kandi, kutxuna? Bai? Egingo aldiozu zure errege krokitxori mesedetxo txikitxo bat. Nahi duzuna nire bihotzeko azukreko eskorra? Osondo. Zenbat denbora beharko duzula uste duzu krankirenera joan eta kristalezko koko txatxua niri ekartzen? Zure bihotza nitaz galdezka hasi aurretik itzuliko nahi. Zehaztuko altzenuke pixka bat. 20 minutu? Ikus dezagun, Klump instatu dut.
Gehi bi ordu, ken ordu bete, eta bai emango du hastia. Primeran, mesedez, zoaz korrika eta ekarridazu kokotxo poioioa. Ados? Deus batean itzuliko naiz, krokitxo. Hau da hau, maitasunez beteta dago hau. Bluster! Non zaude? Hemen barruan! Niri Andregaiak kendu nahian zabiltza, baina ez zara zeurearekin aterako! Maizera, zergatik uste duzu horrelako gauza bat egiteko gai naizela? Esan, Bluster! Zer egin diozu nire kandiri? Nik ez errez, baina entzun dut Krokoputz erregea haren atzetik dabilela. Krokoputz? Ei! Itxaron idazu? Eta nizer, atera nazazu hemendik, lagun! Eman krankiri gertatzen denaren berri. Nora zoazu? Krokoputzenera kandi erreskatatzera! Krokoputzenera kandi erreskatatzera. Ha! Nik salbatuko dut kandi, eta nire maitasun edabearekin nik geratuko naiz azkenean neskarekin. Ara, kaixo kandi? Zer zabiltza hemen? Oh, zu agurtzera etorri naiz. Ondo zaude? Noski ondo nagoela, zer ba? Ba, jakindugulako Blusterren maitasun edabearena. Non utzi dut teniseko erraketa? Bluster maite dudala uste duzu? Hau barregura. Neuk ere barregarria dela pentsatu dut. Ez dut Bluster maite. Krokoputz maite dut. Kandi, zer zabiltza? Atera nazazu hemendik! Oi, oi, oi! Ara, kaixo kandi, nora zoaz kristalesko? Kaixo eta agur. Kokoarekin. Zer raio gero? Atera nazazu hemendik! Badakizu zenbat denbora egon naizen une honen zain? Ni egon naizen beste, Krokoputz! Donkey Kong! Banana sarta! Txoratuta naukazu errege potoloa. Zure desioak aginduak dira niretzat. Onkituta nago. Azkenean eskuratu dut kristalesko kokoa. Eta tartaren gaineko ginga bezala. Donkey Kong nire oinetan daukat. Norbaitek atera dezala argazkia. Amets egin dut honekin, hain luzaroan. Donkey Kong oinetan, kokoa eskuetan. Sekulakoa! Gura nuen guztia baino katu zaidana. Zoratzen nako, ezin dut eskutatu edabeari esker. Maitasuna eta demozioa, kokoa eta konmozioa, denak daude unkituta, keskatuta, amorratuta eta saldatuta. Dena daukat! La la la, la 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 la, la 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 la. Hau zoriona berriro jaio naiz, ekarri errege kapa, joturuta eta korneta, edabeari esker. Maitasuna eta debozioa, kokoa eta konmozioa, denak daude unkituta, keskatuta, amorratuta eta saldatuta. Dena daukat! Maitasun edabe horren arazoa da, ez duela eragin iraunkorra. Eragin mugatua du? Bai, eta ez hori bakarrik. Bigarren dosiarekin erabat. Aurpegi piko muskernazkantea alakoa. Benetan ari zara? Bigarren dosiak erabateko aldaketa eragiten du? Bai, nahastu egiten ditu emozioak. Dosi bakoitzak ezberdina da. Maitasuna amorru bihurtzen da eta amorrua maitasun. Izan ere, maitasunaren eta amorruaren arteko marra oso mehea da. Banana arranopolak. Zerria alakoak! Denak berdinak zarete! Zerbait esan nahi didazu aldegin!
Zure bizian eman dizuten musurik handiena emango dizut. Ezertarako balio ez duen tirano ez gauza da! Baina zer... Tripontzi importantia txitu eta zorritxua! Ez! Aha! Inork ez dit Andre Gaia kenduko! Dori, izorrai! Ekarri ona! Oh, nire potxo moñoño! Zuzuke korrizital! Nire eroia! Klump! Egin zerbait! Zer iruditzen zaio afaltzera joaten bagara, ondo afaldu, eta gero... Gero, lepoa bihurrituko dia! Ekarri hori ona! Inoiz esan aldiot begigorri oso politak dauzkazula. Isildu zaitez eta atzeman Donkey Kong! Bai, edo zer berorren gatik ez dira. Akabatu muskerra! Txora eginda daukazu. Bizkor! Lagundu! Kruxa! Nire egoazpietako aizea da. Hanka muturretaraino maite dugu, jauna. Lagundu! Tira, bukatu da ditxosozko edabea. Ni nago hain ziur. Begira! Oraindik nirea izango da Candy, Donkey Kong! Berak emango dizu horren erantzuna. Candy! Eskaera berezia blusterrentzat! Au! Ui! Hora, kaixo, kutxuna. Pixka bat lasaiago egingo dugulo gaur gauean, jakinik kristalezko kokoa dagokion lekuan dagoela. Baietz egingo nuke. Eskerrak bukatu den maitasun edabearen kontua? Oso haitxua zen gero. Bai, oixe. Krokoputz maitatzeko beste zoratzeko almena duen guztia, betiko giltzapetu behar lukete. Ez kezkatu, Donkey Kong. Badakizu ni zure neska izango naizela beti. Tira, orain ez zaitezte hasi musuka eta xeraka. Nahikoa maitasun badaukagu inguruan lehen ere. Zer? Zatozte ikustera. Oh, oso doktore zode, tximino galanta. Zein zeinutakoa zara? Ei, ederra! Zer egin behar duzu ondorengo urteetan? Ezkontza kanpaiak entzuten ditut.